Hello Basque people, I'm pleased to meet you. Ez algaude ba ederto. Lehen bertso hau da hau posible, egin dutenak ezkertzeko. Oraintxe ondo gaude eta laizzer, egongo gara hobeto. Guretzat aitzaki on bat dau, Londresera etortzeko. Eta denontzat aitzaki hobea, gaur parranda egiteko. Good evening denoi, zer moduz bizi, zarete hemen Londonen. Modernidade ta aniztasun, lekuetan leku goren. Baina euskaldunok gauden tokian, arrastoa jarri omen. Guk gaur geurea jarri nahi dugu, zuek gutaz astu baino lehen, familionen parte izateko, gaurko saioan ondoren. Ongi